Gasteizko Mercedesen ekoizpena etena dago beste egun batez grebaren ondorioz. Hain zen ere, 8. eguna da, ELA, LAB eta SK sindikatuek ditutako grebak Gasteizko Mercedes bere lantegiren ekoizpenak geldiarazi dutela. Gehiengo sindikalak, UGT, Comisiones Obreras, Ekintza eta PIM, zuzendaritzarekin lortutako aurre akordioa gora bera eta Emilio Tito zuzendariak atzo egindako ohartarazpenari erantzunkor. Izan ere, lantegiko buruak abisu eman zuen langileek hitzarmena berritzeari ezezkoa ematen badiote, akaberen atarian egongo dira. Sindikatu deitzaileek jakinarazi dutenez jarraipen zabala izaten ari da lan ustea eta tailerreko behargin gehiengoak babestu baitu. Bihar ere greba dituta dute 3 sindikatu abertzaleek eta nabarmendu dute mahai gainean dutela datorren asterako mobilizazio gehiago deitzea. Arratsaldeon guztioi, jarraipen masiborrek zalantzan jartzen du datorren astelehenean langilek aurre akordioari oniritzia ematea. Bozketa dago deituta hilaren 18erako Mercedeseko beharginek itunaren edukiez iritzia dute eman dezaten. Gaur gurean ordea Mikel Díaz de Alda Mercedeseko langile batzordeko labeko ordezkaria izan dugu, konbidatu nagusi gisa, eta alaze mintzatu da uneko egoeraz. Guztiko txandan ia ez da inor lanera sartu, behin-behineko batzuk normala denez eta zerbitzu minimoa direnak, eta ekoizpena geldirik, hasi que posi. Horrek gure ustez, hilatzen du jendeak ez dagoela ados, gehiengorrek eta enpresak sinatutako aurre akordio horrekin, beste gauza batzuen artean, soldatak ez dilako lotuta joango KPI-ari eta gero modelu B delakoa diskriminatzailea delako, orduan jendeak argi dauka, hori ez duela nahi hurren urteetarako, eta horregatik izan du, gure zeraren alde atergo gara kanpora eta kalean jarraituko dugu. Bada lan gatazke eta alkontzako 25 kaleratzeak baliozkotu ditu Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak. Apirilean kaleratuak izan ziren langileak, bada enpresako langile batzordeak erabaki zuen auzitegira eramatea erabakia. Horrez gain, otsailaren 28an grebara deitu zuten ELA, LAB eta Comisiones Obreras sindikatuek eta Euskal sindikatuek soilik eutsi diote greba mugabiari. Edonola ere, 25 kaleratzeak baliozkotuz epaiak arrazoia eman dio zuzendaritzari. Sententzia irten daia, eta, pentsatzen genuen bezala, epaiketa galdu dugu. Orduan, justiziak eman dio baiezkoa enpresari, orduan 25 pertsona kaleratuak izango dira, jarraituko dute. Gu, batuko gara langilekin, datorren astean nahi dugu batu langilekin, borroka jarraitzeko ia zer pausoak nahi dute eman langileak. Así que hori da. Gaiztatuta berriz, Espainiako Diputatuen Kongresuko lan batzordeak amiantoren biktimei kalte ordaina emateko funtsa sortzea aho batez onartu du. Orain lege proposamena senatura zuzenean pasako da, bertan behin betiko onartzeko. Azken txanpart hartu edara beraz, amiantoren biktimei funtzarako legea, 25 milioi euroko konpentsazio funtsa sortzea ahalbidetuko du eta urtero hornituko da Espainiako estatuko aurrekontuen bitartez. Jesus Uskudun Euskadiko amiantoren biktimen elkarteko bozeramailea izan da bat gurean entzun. Pozgarria gutxinez, maila bateko justizia lortzeko aukera. Urtek luzatu dira, baina iruditzaigu behin orain senatuan eta urtean bukaerako gutxinez izatea eta kalte ordain batzuk gutxinez denak izatea. Ez daile izan diskriminazioik enpresa dutenak o ez dutenan artean eta baita ere etxean kutsatu dianak erropa garbitzen horrelako biktimak.
Bada, politika arlora jauzi Espainiako Kongresua aipatu dukula Madrila begira jarriko gara orain. Oroimen demokratikoaren legea onartuko du gaur Espainiako Kongresuak. Hala izango da behintzat azken orduan inork espero ez duen aldaketarik ez bada. Jose Luis Rodríguez Zapatero, Espainiako gobernuko presidente zela 2007an onartu zuen legeak zeuzkan hutsuneak betetzea eta asmo horrekin egiteako legea da gaur Espainiako Kongresuan onartuko dena. Horren mesedez, horre sustekorik ezean memoria lege berria onartuko du Espainiako Kongresuak. Yo creo que sí, una ley necesaria además, ¿no? Y que hacía tiempo que tenía que haberse producido una ley de este tipo y sí, creo que va a ser bueno para todo el mundo para que se reconozca también otra serie de cuestiones que habían quedado pendientes. Interpretaciones totalmente interesadas y ahí lo dejo. Quiero decir, lo que no vale es embarrar todas las cuestiones que se quieran dilucidar aquí con cuestiones que no tienen nada que ver con el fondo de las cosas que se están tratando. Atzoko egunean berriz, Espainiako gobernuko presidente Pedro Sánchezek adierazi zuen hilabetea amaitu aurretik prest izango duela informazio klasifikatuen lege aurre proiektua. Ura izango da gobernuaren proposamena 1998ko sekretu ofizialen legea ordezkatzeko. Eta Espainiaren egoerari buruzko eztabaidak utzi ditu bestelako albisterik. Hain zen ere, EAJko eledun Aitor Estebanek harremanak zaintzeko eskatu dio Espainiako gobernuko presidenteari. Hay otras cosas que no se cumplen. Me voy a referir únicamente a aquellas firmadas por usted mismo en el acuerdo de investidura. Para empezar, se comprometió usted a hacer el traspaso a la Comunidad Autónoma Vasca de las competencias estatutarias pendientes. Fijó a posteriori usted mismo el calendario unilateralmente, que aceptamos. Y luego ha incumplido reiteradamente de manera que ya hemos rebasado todas las fechas fijadas. Han pasado 2 años desde su compromiso y seguimos exactamente igual. Y esto es inaceptable, señor presidente, por muchas excusas que se buscan. Ordea, legealdia amaitzeko urtebete falta den honetan zein bide hartuko duen ondo pentsatzeko eskatu dio Mertxe Aizpurua EH Bilduko bozeramaileak Espainiako presidenteari, Espainiako egoerari buruzko eztabaidan. Régimen del 78. Y sí, nosotras queremos levantar esa hipoteca sobre el pueblo vasco y el resto de pueblos del Estado. La pregunta es, ¿por qué la mayoría de ustedes no lo quieren hacer? Espainiako diputatuen kongresutik Donostiako alkateneko goiaren iritziz, Loiolako kuarteleko jarduerari eusteak ez du inolako zentzurik. Eta litekena da Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiaren ebazpenari helegitea jartzea. Gustatuko ditzaidake bereziki bi mezu adieraztea. Bat, zuhurtzia, eta nik uste dut horrelako epai baten aurrean gaudenean zuhurtziaz jokatu behar dela, oraindik aztertu beharreko gaiak daudedako, baina baita ere irmotasunez helburuei dagokionez. Hiri honek helburu bat dauka, oso garbi, eta da bere termino municipalean dagoen lursail bat behar duen erabilera batetara zuzentzea, eta hortan ez dugu etxiko. Bada politika arloko bueltakoak horrela gizarte arlora salto beste kontu bat. Zubetako erraustegi erreka bat guretzatzen ari dela salatu du erraustegien aurkako mugimenduak. Konexioa egin dugu eguerdian Fernando Iturralde mugimenduko kidearekin egoeraren berri hemean emateko. Ez dugu erantzunik, GHK bakarrik esan du, beria ez dela, guk ikusten duguna da bere azpitik ateatzen da noditik datorrela, zikinkeri guzti hau. Arkaitz erreka berez, ura naturalki bildu behar du, eta momentu honetan ateatzen den ur guztia erraustegiaren azpitik ateatzen da, ez dakit, neko harrigarria da hori. Eta hola koloriontako ateatzen da. Gure ustez ja 3. aldia izango litzake, hau konfirmatuko balitzago erraustegiarena dela, guri etzako handidatu, baina, konfirmazioa falta. Erraustegiari buruz beti esan dugu, erraustegia etzela egin behar, eta are gutxiago egintzen moduan, zergatik azkenean korrik eta presaka egindako goza bat, 3. batzu hiri emana, eta gaizki kudeak eta baita ere txarra ikusten da. Gure jarraituko degula, gure errekak eta gure mendiak eta zaintzen.
Nafarroa salto Amaiurko gazteluaren zetioaren bosgarren mendeurrena dela eta ekitaldi instituzionalak izango dira Iruñean asteburu honetan. Juantxo Agirrerekin egin dugu gaur konexioa, Amaiur Gazteluko elkarteko kidea da eta ez hori bakarrik. Arantzadiko zundaritzako kide eta bozeramaile izana da eta Amaiurren induzketa lanetan aiutakoa. 5 mende pasa badirare Amaiurgu jorgo gazteluaren bueltakoek duten gaurkotasunaz aritu da gurean. Inoiz baino informazio gehiago daukagu eta inoiz baino ekimen gehiago daude Amaiurren inguruan, memoriaren inguruan. Ez bakarrik iraganari begira, baizik eta kultura sortzen alor guztietan, bai literatura, bai artean, eta bai ikuskizu musikalek. Amaiurko gaztelua erori zanean, ja hortik aurrera jatorrizko erregeak jazian bueltatu Nafarrora, eta Nafarroa garaia, ja ez zuen izan geroztik ez da ejerzito propio bat, ez da kanpoko embajada. Azken batean ja Nafarroako erresuma sartu zen Europako nazioarteko politikan, bai Frantzia eta bai Espainiako erresumen azpian, eta horregaitik da mugarri historiko bat. Ezuren muñeko lesioen 110 hondartza eta igreloketan egindako zuhurtziegabeko murgiltzen ondorioz gertatzen dira. Hori dela eta Gasteizko eginaren eginez elkarteak argi ikusten ez baduzu ez egin salto kanpaina abiatu du. Igor Navarro Brea elkarteko kiderekin egonda Hamaika telebistako lantaldea. Gure elkarteen zeregin bat da prebentzioa eta osasuna lantzea. Piztinetan, hondartzan, ibaietan, lakuetan, importantea da jakitea nola dagoen, zenbat ura dagoen, eta nola dagoen fondoa. Pentsatu behar da, pixkat gauza batzuk egin baino lehen, aber zer merezi duen. Foto hori edo zure bizitza komplikatzea. Eta bukatzeko Sanfermini erreparatu behar diogu azkar baina batez ere garbi oso garbi horrela zeharkatu dituzte San Domingoko ukuietatik zezen plazarainoko kaleak Miura Ganotegiko zezen mitikoek. Ala festako azken entzierrioa izan da gaurkoa izan ere, Iruñea prest da Sanfermini merezi duten agurra esateko. Gaur Sanferminen 8 urrenak erraldoi eta buruhandi konpartzaren agurrak eta gaizunia ekitaldiak amaiera emango diote gaur ostegunarekin 2022ko Sanferminei. Uztailaren 14 baina berezia ohi da irundarrentzat eta aurten ere egiterau zabala prest dute festei hurrengo urtera arte ezateko. 2 minutu eta 16 segundu iraundu gaurko entzierroak, aurtengo bizkorrena bigarrena izan da. Gurutze gorrien arabera 6 lagun zauritu dira, horietako bat adarkadaz eta beste bot korrikalarian egin zaizkien kontuzio eta ubelduen ondorioz. Ospitalera eraman behar izan dituzte. Agur Sanferminei eta agur albistegeri. Hori da, iritzi da Donostiako Piraten 20. urteroneko kanta ezagutzeko unea. Urtzaka goaz abestiak gaur ikusi du argia lehenengo aldiz eta horrekin agurtuko zaituztegu. Gogoratu, neoro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran hamaika.eus atarian. Onda izan. Zergatik ez dugu onartzen agindurik, ezkila da gure kapitaina, Kofradion itxak sarki, enbatan dugu gidari. Hain gurek lortzen gaituzte itxas ondora, askatzeko boga egin behar, indarrez denen artean, arraularien antzera. Ez dugu izan nahi korsario, ez ginen hortarako jaio, erabakitzen ez badugu. Samu,
Zergatik ez dugu aprobetxatzen beste artistekin egongo garela gauza pila bat ikasteko.